Kideon artean agerikoena izan den desakordioetako bat euskararen inguruko politika publikoen gaineko jarrera izan da. Baina geroa bain oso argi daukagu, aurrera egitea ez den beste guztia atzera egitea da. Eta horregatik 2023ko akordio hau 2019koa baino anbizio handiagokoa eta exigenteagoa egin behar genuen. Anbizio handiagoko akordioa, PSN-rekin dauden desakordio puntu horiek argi eta garbi adierazten dituelako, bere garaian planteatu ez zirenak eta legealdian zehar, pasaden legealdian zehar, loratu direnak alegia. Adibide emblematiko bat jartzearren eta Euskararen plan estrategikoan oso agerikoa dena, Euskararen Nafar Kontseiluak adostu zuena bete dadin eskatzen jarraituko du geroa baik, eta hildo horretan lanean jarraituko dugu. Eta egia delako, 8 urte hauetan, hizkuntza politiketan aurrera pasoak egon direla, garrantzitsuak, sakonak, hori da egia. Geroa bai egon izan ez balitz, ezinezkoak izango liratekeen aurrera pausoak hain zuzen. Azken finean, Euskarari bultzada ematea eta gure gizartean bere normalizazioa ahalbidetuko duten politika publikoan alde, exekutiboak egin behar duen apustua finkatzeko legealdi berri bat, Euskara Nafarroako herritar guztientzako bizikidetza eta batasun elementu moduan uler dadin. Hemen, Euskara bidearentzako finantzaketan nahikoa bermatzat funtsezkoa da, gogorarazi nahi dut bere aurrekontua 6 aldiz biderkatu dela 2015ean geroztik. Eta hau guztia, tokiko erakunde eta eragile sozialekin lankidetzan. Horrela da. Eta onartzeko ez bakarrik baizik eta azpimarratzekoa. Helduen euskalduntzea doakoa izateko aurrera pausoak ematen jarraitu ahal izateko, haurretan erabeek euskarazko hasialdia jarduerak egin ahal izateko, edo euskal kultura, digitalizazioa, euskarazko komunikabideak eta beste hainbat helburu bete ahal izateko. Eta legegintzaldi berri bat ere, Nafarroako gobernuak bere departamentuetan herritarrei ematen dien euskarazko arretari presentziala eta telepatikoa bultzada emateko. Horretarako departamentuetako hizkuntza planak onartuko ditugularik. Nafarroako administraritza publikorako sarbidean euskararen ezagutza merezimendua moduan baloratzeko konpromisoa jasotzen du ere akordio programatikoak. Ez da azpimarratu presidentaren edo hautagaiaren hitzaldian, baina horrela da akordioan eta gure ustez oso garrantzitsua. Honi dagokionez, eremu ez euskalduna kanpoan uzten duen arren, berandu baino lehen anomalia bidegabe eta irrazional hau gainditzeari geroa bain, argi eta garbi geratu dezala, ez diogu uko egingo. Eta oneratako ez dezaguna ahaztu parlamentuko gehiengoa beharko da. Eta legegintzaldi berria ere Hezkuntza Departamentuari dagozkion konpromisoak betetzeko, hau da A eta D ereduen eskaera guztiari erantzuna emateko, hezkuntza alorrean euskararen erabilera sustatzeko eta berriki D eredua ezarri den udalerrietan institutu publikoa duten kasuetan bigarren hezkuntzan D ereduko linea irekitzeko. Baldintza hauek gabe, eta ez dira gauza txikia, baldintza hauek gabe, gobernua ez delako aurrerakoia izango. Y no hay gobierno de progreso si no avanzamos también en euskera como medidas como las que he enumerado en relación al acuerdo programático. Y faltan otros acuerdos que Geroa Bai ha querido subrayar en el capítulo de desacuerdos con una reflexión que yo sí hoy quiero compartir y trasladarle, señora Chivite. Esas medidas para avanzar en lo que entendemos y yo entiendo que debiéramos compartir en la normalización del euskera en Navarra, cuentan con más parlamentarias y parlamentarios, muchos más, entre quienes apoyaremos de una u otra manera su investidura que las de su partido. Porque creo que en estas reflexiones, tiempo tenemos a lo largo de la legislatura, deberemos avanzar. Una legislatura que debe ser punto de inflexión en esa división que penaliza al euskera y castiga a la Navarra euskaldun. Y eso es ser responsable a la hora de negociar un gobierno. Eso y no otra cosa. Exigir a todas las partes que lleguemos a acuerdos, pero que seamos capaces de avanzar. Eso es ser responsable en las negociaciones y no, señora Aznal, lo que ha afirmado hoy usted en la tribuna, que hubiera tenido algún pase antes del 1 de agosto.
antes del 1 de agosto, pero después del 1 de agosto, donde decidieron dar un cheque en blanco y postularse a ello al Gobierno del Partido Socialista, no, porque todo esto no estaría en el acuerdo programático. No existiría, ni las políticas públicas. No, ya se lo digo yo, no existiría. Y en cualquier caso, también quiero, en el ánimo del debate más constructivo, también quiero hacerle una pregunta, señor Aznar. ¿El Ayuntamiento de Pamplona, por poner un ejemplo, son cargos? ¿Eso es reparto de sillones? ¿O estamos hablando de personas para hacer políticas y no otras personas para hacer otras políticas como estamos viviendo en estos momentos en Pamplona? ¿Esos son sillones y cargos? Creo, le respondo ya desde el principio, y ahí nos encontraremos, no. Las políticas las hacemos personas con programas y principios, efectivamente.